Hurrengo bideoetan joango gara ikusten nola kudeatu gure Google kontua. Ikastetxeko administratzaileak baldin bagara, izango dugu kontu bat, hori administratzailearena. Kontu horretan logeaturik izan da, sakatuko dugu puntuetan, eta hor agertuko zaigu administratzaile aplikazioa. Administrazioa. Hor sakatuko dugu. Ez dit eskatu pasaitza logeaturik nengoelako, baina behar bada logeaturik ez bazaude, edo batzuetan ez eta logeaturik egon, eskatuko dizu berriro pasaitza sartzea. Hemen baditugu, atal batzuk, ez da? Joango gara ikusten banan, importanteenak, edo guk gehien erabiliko ditugunak. Behar bada lehenengoa izango da erabiltzaileak noski, gehien erabiliko duguna, joango gara ikusten besteak, fakturazioa, alertak, dominioak, taldeak, batzuk ikusiko ditugu bideo hauetan, eta beste batzuk behar bada gutxi erabiltzen badugu, ez. Erabiltzaileekin sartu baino lehen, ni hasiko nintzateke pizka bat azaltzen edo ikusten zer diren unidades organizativas. Orduan, hor sakatzen badugu, izango ditugu ikastetxean ditugun taldeak. Importanteak dira, gero, gauza batzuk aplikatzeko, direktiba batzuk aplikatzeko, batzuei, desberdintzeko taldeak, edo, hobeto esan da, unitate horiek. Gero, aplikatu ditugu direktibak, bai talde baterako bakarrik, adibidez irakasleen txat, bai ikasleen txat. Orduan, direktiba horiek aplikatzerakoan, beti izango dugu kontuan, gero ikusiko dugu bideoetan, zeini aplikatzen ari garen. Eta, momentu batean, hau da osoa, bai ikasleak, bai irakasleak, sortu alditugu berriak, normalean etortzen dira, hasieratik, agertuko zaigu Clarron Jesuit, ikasleak eta irakasleak. Hor nik adibidez ikasle barruan gehitu dut beste unitate bat, pruebakar Classroom, eta horretan, lehenengo zikloa, bigarren zikloa eta hirugarren zikloa. Horiek dira, Classroomekin lan egiteko, egin ditudan froga batzuk edo. Baina berri bat sortzeko, egin behar dugun gauza bakarra da kokatu nahi dugun unitatean, eta hor daukagu gehi botoia. Crear una unidad organizativa. Hemen mugitu eta hemen badaukagu editatzeko ala kentzeko. Sortu nahi badugu berri bat hor, bakarri sakatu behar dugu gehi botoian, izena jarri eta sortu. Hemen esaten dugu non sortzen ari garen, bezerolau.net, hori da osoa, eta ikasleak unitate barruan sortuko dugu beste bat. Horain, ez dut egingo. Lehenengo gauza izango da, behar bada batzuetan bakarrik ikasleak eta irakasleekin nahikoa daukagu. Baina sortu nahi baditugu beste batzu desberdinak adibidez, zikloka edo, baitare ekin aldugu. Gero direktibak aplikatzeko. Direktiba ezberdinak aplikatzeko unitate bakotxean. Orduan, nire ustez, hori izan behar da lehenengo pausoa. Argi izan zein unitate nahi dituzun ikastetxerako eta sortu hemen.